Horman, ze poster itxatxiko zenuke? Azken antzeslaneko adibidez. Dantzari izan nahi dut. Zer esango zenioke gazte horri? Dantzatzeko, beti, nahi duen eta alduen toki guztietan, eta formakuntza on bat bilatzeko. Zer behar du antzerkigintzak? Gauza asko. Gauza asko. Batez ere nik uste dut behar dana da borondate handia, antzerkiari, berari, dagokion eragile kultural moduan dagokion garrantzia emateko, ez? Eta zaletasun hori zabaldu dadin, eta profesionalek duintasunez lan egin ahal izateko. Ondino be, borroka horretan gauz. Dantzertiko ikasleari emango eszeniokeen aholkua. Izan konfiantza zure talentuan. Arte eszenikoetan garrantzitsua da prozesua ala emaitza. Bueno, niretzat biak dira oso garrantzitsuak. Nola lan egin, ez da bakarrik alderdi pertsonal batean eragiten duena, ez? Nik uste dut emaitzan eragina duela eta hor geratzen dela agerian. Eta ez bada agerikoa ere, azkenean prozesua ez bada izan, nola esan, atsegina, pozgarria, jolastia, hori aldatu egin nahi izango duzu, ez? Beraz, bada oso garrantzitsua. Osasunerako eta antzerkiaren eta antzerkigileen osasunerako. Espaziora bidaiatuz gero, zer eramango zenuke maletan? Nire alaba. Maleta handi batean, ondo tolestuta. Ez nintzateke joango espaziora egia esan. Nahiko terriblea iruditzen jat. Eta listo? Eta prua ez da intxarra izan.